Goizegi hiltzeko diska aurkeztera etorri naiz, eta martxoan atera nuen, urte hastapenean, martxo bukaeran, eta geroztik desente ibili gira ezker eskuin jotzen, aski lan luzea aurkeztu dugu, 15 abestiko lana, eta tira, prozesu aski luzea, aski edo urte bete pasako prozesua izan da, isilik egon ginen, jo gabe eta kontzerturikin gabe, eta prozesu hori bukatu, diska osatu, eta gaur egun hau aurkezten eta kontzertuak ematen ibilki gira. Rapa da, beti, lehen diska bezala ez, aski iluna ere egia da, baina hala ere argi pixka gehiokin erranen nuke. Boom bap pixkat badu, baina klasikotik gutxi, gehiago trap, drill, erritmikekin nabil berriz. Hala ere uste dut espektroa zabaldu dela beat edo instrumentalen aldetik. Terapia diska aski barnekoa zen, aski personala. Hau uste dut pixkat beti nire azaletik, baina universalagoa edo irekiagoa dela tematik aldetik eta sensibilitate aldetik. Ordu bete inguru irauten du, 50 minutu ordu bete artean. Hori arazo bat izan zen viniloa ateratzeko, ze bi aurpegi ez gain, beste vinilo bat behartzen, ordan LP doblea da, bi LP daude barnean, eta tira, horrek pixkat sortu zidan alako, baina lan luzean nahi nuen, eta tira, ez da imprimak eta arazoengatik edo izanen.